Iepa! Kaixo? Kaixo, Zer moduz? ondo esan behar? Ondo esan behar? Bai, Zure izena? Ana Kristi. Ana Kristi. Ana Kristi, Mari Krisis, Ana Kris, Kristi, Kristina, Ana, Ane Kristine, nahi duzun bezala. Oie guztiak? Bai, Ni nola dituko zaitut? nahi duzun bezala. Ana Kristi? Bale, Ana Kristi, venga. Ni zuaitz. Bai. Ikusi zaitut? Hor begira. Bai, Zeri begira? ea txakurri dagoen. Ea txakurri dagoen. Bai, Beldurra edo? bai, Txakurrek? bai. Beldur naiz. Gero eta gehiago. Beldurra? Bai, osea, urtea bete eta beldurra haunditu. A ber, joaten banaiz bakarrinik kaletik, ikusten badut txakur bat, beste aldetik joaten naiz. Ba, ez da ere. Bi txakur elkartzen badira, bueno, bihotza, osea, etxe guztietan bat edo bi txakur badaude. Bai. Eta orduan hemen batzuk aske, besteak ez daki nola, eta, bueno, ja, Herri honetan zenbat txakur daude, Mari Kristi? pues igual pertsona baino gehiago. Igual pertsona baino txakur gehiago. Bai. Eta pertsona zenbat daude? Pues hemen 1800 gutxi gora dira. Herrian 1800 biztanle inguru, Bai. eta txakurra gehiago. Bai, Esan daiteke, herrian 1800 txakur baino gehiago daudela. nik uste du baietz. Adibide bat jarriko dizut. Etxe honetan, bat. Hurrengoan, bi. Bestean, beste bi. Ondoan, eizariaren etxean, 4, 6, ez dakizen bat. Osea, hemengo etxe guztietan txakurra daude. Bai, Eta zu segon behar zera vigilatzen. bai. Eta gainera, hor, ambulategia dagoenez, Bai? pues, jende asko etortzen da txakurrekin, Bai. batzuk lotzen dituzte, baina beste batzuk ez. Osta, zu joaten zara, ba, txikia da, ez du ezer egiten. Eta zuretzat hori? Pues da, putada. Benetan, putada. Bai, oso gaizki pasatzen du. Oso gaizki. Nola zinduazen orain? Etxera, Etxera. bai, Jo naiteke zurekin? bai, etorri. Begiratuko bat txakurri dago, nahi duzu ni begiratzea? Pues hobeto, baina ondo begiratu mesedez, Bai, ere kontu. Zutabe horretan, ez dago? Horretan. Ez? Bale. Mari Kristi, poliki. Non bizi zara? Hortxe. Zuaitz, etxera noa, itxin pixka bat, bale? Hemen? Bai, egon hor, Begiratuko? Banator, Bai, zu begiratu ea txakurri datorren. Vale. Bale? Ere kontu. Eskerrik asko, venga. Ojo! Psst. Ana Kristiren etxean gainean txakur bat. Psst. Barrura! Psst. Barrura! Wow! Barrura! Vale. Listo. Konponduta. Ana Kris, Zer, txakurra kontrolatuta. ados. Ez dago txakurrik. Bale, oso ondo. Ikusten dut, dauzkazula botak eta makila. Bai, pasio bat emateko. Paseoa. Bai, eta makila bezbaren zerbaitea aurkitzen badut, alde egiteko. Ulertzen didazu, ezta? Bai. Eta, Ana Kristi, zurekin joan naiteke paseatzen? Bai, guazen. Bai, guazen. Lagunduko didazu? Zertan? Kotxe hartu behar dut eta zu begiratu ea txakurrik ez dagoen, bale? Mesedez. Bale? Bai. Behar duzu? Banator, Dago ezer. Bale? Itxaron, Itxaron. Vigilatuko dut? Bai. Guazen! Kotxera! Ana Kristi, Zer? nor da hau? Bizkor!
Nire txakurra. Nola? Nire txakurra. Nola zure txakurra? Bai, Baina lehen esan diazu txakurrak, izugarri beldur. Ba, beldurrik ez diedan txakur bakarra. herrian 1800 txakur baino gehiago daude. Eta zuk, txakur guzti horiei beldurra diezu, baina Honi ez. honi ez. Ulertzeko ez da erraza. Ja, baina bizitza horrelakoa da. Eta punto. Eta punto. Hori da. Ana Kristi, Bueno, urrengo arte. bai, venga. segi? Agur, berdin. Agur. Agur, zuaitz. Ana Kristi, ikusita bazterrak nola begilatzen dituzun, izena aldatuko dizute berriro. Ez dizute dituko Ana Kristi, baizik Ojo al Kristi dituko zute. Ojo al Kristi. Datu ez dago konfirmatuta, baina agian, ojo, herrian 1800 txakur baino gehiago daude. Donostian zinemaldia Artzinegan Festival de Cannes, ingo zuen. 1800 txakur baino gehiago, eta Ana Kristik denei beldurra die bati ezik, bereari ezik. Horrek esan nahi du kanpoko txakurrei beldurra, baina etxekoari ez. Esaera zar batek Artzinegan dio bezala, urrutiko txakurrak 14, gerturatu eta, wow.